Kaixo, plazer bat da niretzako zuek saludatzea hemen distantziatik. Magaleko koordinatzaile orokor bezala nahi da eta aprobetxatu momentu hau eskerrak emateko zuei, gurasoei, familiei, irakasle guztion partetik. Magale osatzen degun etapa guztitako irakasleon partetik. Begira, daramazkigu hiru aste konfinamenduan, eta zuen seme alabak etxetik eskolak jasotzen, eta irakasle guztio daukagun esperientzia oso ona da. Ez dizuet esango egoera normal batean gaudenik, klaseak normal ematen, baina bai jarri ditugun helburuak eta ikaslei jartzen dizkiogun lanak eta jarduerak eta ariketak, ba orokorrean ondo egiten ari dira. Eta badakigu zuek hor zaudetela, beraien gainean. Beraiei insistitzen, beraiei laguntzen, eskolako ordutegia betetzen, eskolako lanak egiten, eta batik bat, seme-alabak txikik dauzkazutenok, ari zeate izugarrizko lana egiten. Beraiei laguntzen, lan horiek egiten, eskolara bidaltzen, eta benetan eskertu nahi dizuegu. Zuek gabe lan hau ez litzateke posible izango. Eta nahi de eta aprobetxatu ere animoak emateko. Ez da egoera erresa, hau jasaten ari garena, eta jakin badakigu zuetako batzuk badauzkazutela senitarteko batzuk, gaixorik edo lagunak, eta bueno, ba, jaso ezazute besarkada handi bat, animoak eta ikusiko dezute nola guztion artean honi buelta emango diogun. Bueno, mila esker danagatik eta hurrengo arte.